Mundu guztia harrituta geratu da aintzane ezenarroren lanpostu berria zein izan den argitaratu ostean. Hala da, Aralarreko kide ohia Eusko Jaurlaritzaren bake eta bizikidetza idazkaritzan aholkulari ariko da. Arrazoi sendoak eskaini ditu ezenarrok bere erabakiaren berri ematerako orduan. Eta bai, aldaketa behar dugu. Aldaketa behar dugu herri honetan aspertuta gaudelako, nekatuta, betikoek betiko politika egiteaz. Txiringitoa beraiena balitz bezala erabiltzeaz. Aldaketa behar dugu, krisi egoera honetan, ezinbestekoa delako, ezkerra indartzea. Ez esan oraindik ez duzula interneten beranduegi saioa ikusi. Asteartero argia.comen.